Iepa lagunok ongetorri lastotxaplen kanalera, ongetorri World of Warsi zuzeneko honetara eta gazi honetan soilik erabilituko ditugu Tier 6 dogosteko itxasontzian jokatzen denen kanpaina hau bizkanaka amaitzeko eta baina joto behar ditugu aleatorioetan eta zinekin joango gara ona. Vale, tigarrekin aztekoak orasatu bat. Klase honetan berdin zaigu irabazi edo galdu, lortu behar ditugu da puntuak, horrela diru gehiago irazten duelako, pizkanaka. Eta Tigerekin hasi ez dugunez oraindik, dakotan izango dugu diru gehiago. Esperientzia eta bueno, gutxieneko izango litzateke kasu honetan. Vale, Tier 6 boss partida bat izatez. Bi submarinorekin talde bakoitzak. Vale, puntuak zonaldeak lortzea eta 1000 puntutara heltzea edo beste itxasontzi guztiak suntzitzea. Joango gara pur bat desonalderan joaten korasatu laguntzea ematen saiatzeko. Eta soilik jokatu alditugunez kanpaina hori gainditzeko batai aleatorioak, klasifikatorioak edo eta kooperazioskoak daukagun aukera bakarra da. Gainera guztira lortu behar dienez 2 milioi kreditu. Patxa sartuko dugu guztia. 8 kilometro. Noski, hau akorazatua da, ez dauke gazkinik urrunago tiro egin alizateko. Baizik edo torpedoak eta abiadura handiagoa izan dezake. 15 kilometrotara ez gara heltzen. Distantzia da gure abantaiari okerrena kasu honetan. Vale, submarino bat dago. A ver. Galizia. Ez dakit emango dioguna ez. Bat.
Aldatu... Vale, orain guzti salduta gaude. Baina torpeda asko dauzkaguan. Libratu gara. Oso gutxiren gatik. Hemen hasi beharko gara biratzen. Gauza da ez dakigula non dagoen submarinoa. Vale, sei mugitu garela asko ere geldoago. Baina hori apur bat berdin zaigu. Ez dakit emango digun ala, ez? Eta lak hori, heldu dara izoztu da mantu baten. Partida oso galduta dago. Galdu ditu gau bi submarino, destruktore, bi cruiser eta korazatu bat. Dorek zoiek destruktore bat galdu dutelako. Eta puntu aldetik ere abantaia, gehiruzen alde harrapatuta. Kilometro. Azkenan eraki du tira botatzea.
対応完了しました。前方から魚雷接近。エンジンブースト始動。Valor crucero bat. Bueno, 前方に魚雷確認。 oso salduta nago. Lorentze. 左舷に魚雷確認。前方から魚雷接近。左舷に魚雷確認。前方に魚雷確認。右舷に魚雷確認。発艦完了。前方に魚雷確認。Vale. Campora. Renaunekin. Hala. Tier 6 hortzi eta gero nenago hor tier 6koa. The druids are watching. Don't disappoint them. Bueno, saiatuko gara. What is your wish? Jorratu nahi bestea. Honek zer? Ah, vale, nago itxasontzi bat dela. The foe is upon us. Bisma tier 8koa. A castle on the waves. Hain urrunez nahi heltzen. Kongourekin bai, baina Renaunekin ez. Gauza da itxasontzi honekin esango nukela gerturatu behar nahitzela asko ere gehiago.
weapons! Forward! Punteri ez da nire bertuterik onena joko honetan. Too heavy to run. They were sneaky. Hostile man of war! Ah. Bueno, bai, Bismarck distantzan abantaila badauka. Baderitza sontzia ingo duela alde batera buelta eta jauziko dela. Kainak dauzkan posizioaren gatik eta guzti hori. Richelieu. Eta non daude Portos, Aramis, Athos eta D'Artagnan. West Virginia pikutara joan daiteke denbora gutxi barru. Jaso duen tiroa oso eraginkortasun handia izan duelako. Baina hori zergaitik. Zan. Bale, ez ikusten eta apur bat abiadura gehiago izango dugu. Gutxigatik ez gara heltzen. Kruzerora helduko ginateke, baina mendi horrekoa ezten du. Gaudu eza, submarino hori badakigulan non dagoen, ez dugu ikusten. We are ahead. Hostile man of war.
Ok. Frogatzearren. Hortik dagoen. Naiz eta ez iku. What is your wish? Pegasus is soaring. Vale, suntsituta dago. Vale, abantaiago daukagu, itxasontziengatik eta bi submarinoak dauzkagulako. Set studding sails for more speed. Bueno, agian euren basartzen badugu... Vale, eskumatarra... What? Vale, tenen hasi bilatze. Ai. Alor segundun sartzea hor. Bueno, abiaduraren abantaila hori jarri diogu. We will prevail. Suntzitut hori. Falta zaie bi akorazator daudela eta bestea printzipioz euren atzekaldean. Bai, sartzen gara zorri gara Bring the gainera. sheets in. Vale. Ez gara hiltzen. Amagi heldu daiteke. Amagitea sortzikoa da. 19, 18... We will prevail. Eta zenbakiak bera. Bi, lau, hi... A ver... Bat, 0... Eta justo horrekin hasi dugu.
Vale. Bueno. Milioi erdia. Laurden bat egin dugu. Konig. Itzan behar dugu. Pizkanaka. Vale, bentsat ez daude submarinorik. Hidroakustikaren oso goiz. Eman dio zutxo. A ber, ez dio minik egiten. Horregatik endu zuten zure taldekidei mina ez egiteko aukera hori. Beste lorazten zatorpeak botatzen, ja. Gero gainera penali ematen zizkizuten. Horrelako egiteagatik, gero komeriak. Baina oso gertatzen ari da, ber. Batzutan jokaleak ez dut ulertzen. Bale, gainera bi hegazkin itxasontzi. Gorrotatu aldituzun partida mota horietako bat. Zortzi kilometro. Buah. Nahiko urruti dago. Vale, destruktore bat kalera. Hori garrantzitsua da. Kendu alba dituzu lehenago, askoz ere hobeto.
Begunea. Vale. Gero ez diogu ematen. Gorrotu ditu, horiek baina beno. Dauden gauzatxoak dira. Atzera. Ematen badiogu. Keikoku! 戦場に火災を確認。対応完了しました。前方から魚雷接近。喫水戦火に被弾。急激に浸水しています。前方に魚雷確認。警告。戦場に火災を確認。No sé, luego. Ez akabatuta nago bizurekin. Bueno, 30 segundo barra bizirik sendatu ahal izateko. Bueno, eta tiro egin gabe. Bueno, 6 kilometrotan eguztan gaitu. Bueno. Es el enemigo mágico. Nagato. Bueno.
Kase... Nagato... Step up now. You're in for a ride. Rattlehead approves. Metalaren lagunak lagun gaitzala. Instructions. Bueno, hori ez. Bueno, kearen ez da txarto. Hello, me. Meet the real me. Agian irrangutxasun premiuna izango da... Errusiarra, Soviet batasunarena. Izateko apur bat... Ezberdintasun Alemaniakoak dauzkat, Estatu Batuak eta Japonia ere bai. Baina, bueno. Jo, irakurtzea tri, jakinda zoitza dela, eta ez line, izango litzateke lerroa edo oso errora egiten zait. Spotter airborne. Looking for trouble. Now you found it. Hyuga! Wow, Mark Lendersen sartada. Vale, esan daiteke partida honetan akatuko gaituztela... Our ship is burning. Oso erraz, ba bai. Batzutan gertatzen da, partida guztiak inoiz ez dira berdina. Eta gainera Estatu Batuar itsasontziak Problem solved. orokorrean ez dira oso azkarra, batez ere Colorado. Colorado sastuna egiten da oso geldo doalako. Our ship is burning. Spotter en route to ship. Baina beno, egin behar den lerroa denez, ba, ez daukagu beste aukerarik.
Etorri zergaitik. Need fire support. Problem solved. Torpedoes to port. Bueno, gurak egin dugu. Torpedoes to port. Torpedoes astern. Flooding quickly. Gaina ematen zigute biak agur. F is for fighting. New Yorkekin orain. New York, New York, New York. Tier bost partida, naiz eta tier 6ko lau itxasontzi egon. Minekase, Uirurogeita bederatzi, Mackensen eta Andrea Doria. Goaz eman. 各員の健闘を祈る。待機中です。Aparte honetan gehiago erauten dugu.
Laga berriro. Bueno. Hemen gaude mitartean eta ez tiro egiten dugun heinean. Espada sonal desberdinetara. Ja horrela baten dio, mugitzen baldin ez bada. Eger ez du asmat. Bueno. 観測機撃墜されました。 Congo. 前方に魚雷確認。 Hasiko gara vuelta ematen. Galizia irten zaite sortik. 左舷に魚雷確認。 Datu moduan, bengan letu nuena zergaitik Espainiako fakzioak zeukan Espainiako bandera margostuta edo itxasontzian. Eta esan zidaten zela neutraltasuna adierazten duen bandera edo delako. Bigarren mundu gerra neutralizateko margostu behar zenuen zeure itsasontzietan zure herrialdeko bandera eta horrela neutrala izango zinateke. Gainera alde egin behar dugu.敵の潜水艦を確認した。 Bueno,
kaka. Bueno, submarinari eman diogu behintzat. 主砲塔損傷。待機中です。発艦完了。前方に魚雷確認。対応完了しました。作戦指示を。A ver, tengo ahora. No, no hemos creído que quién ha sido Hugo. Bueno, ez den moduan bataiak eta batailak daude. Fuso. Bere ezin dugunez jarretuko dugu hor. Zero... Tier 6ko itxasontziak. Edo Kongo eta T22 bosgarren tierrako itxasontziak. Tier jartzen badu tier da. Nork ikusi gaitu 24 kilometro ezin gaituzte ikusi. Kilometro. Emateko aukerak txikiak dira. Inoiz ez zero. Eitu hortu barra daukat ere sortapur bat izan dugula. Orokorren ameste distantzian asmatzea ez da... Hirari gen kara
魚雷接近。Son min gutxi, Eta hori distantzatik ere asmatu dugula. Ez bugatu inbeste. Bederatzi eman eta 550 puntu bakarrik. Vale. Zango nuke bugatu da dagoela oderrako zehozer. Esto es más soilik bederatzi asmatuta.
Repulse, Begway, kilómetro. New México. Ez dut ez ulertzen. Migigenから魚雷接近。右舷から魚雷接近。わわわ。敵軍の勝利が目前です。Baina du es un txitu, venga ya. De Argentina.
配置につけ。 Eskarretara. 幸運を。最善を尽くそう。感謝する。作戦指示を。全艦指定エリアの占領に向かえ。敵を発見した。了解。全艦優先攻撃目標を指定する。敵駆逐艦を発見。右舷から巨大接近警告。戦場に火災を確認。手記損傷。航行不能。右舷に Batzutan horrelakoak ere gertatzen dira. 対応完了しました。キッシン戦火に避難。急激に浸水しています。 Bueno, agur. Denboratik ez da salbatuko. Partida azkarra. Kokase. Wow.敵を発見した。敵巡洋艦を発見。
Mesedez naizela. Heltzen. Ah, te bandido. Bosten urte gero. Eta gero egin du jaurtik eta. Oba.
前方に魚雷確認。前方に敵艦を確認。 Era todo copilla, basta. Bueno. Epa. Moda espada. Hortik torpedo batzuk.